Gaur Lab Sindikatua Gipuzkoako Foru Aldundiaren aurrean kontzentrazioa eta ekimen hau egin dugu, hain zuzen ere salatzeko gizarte zerbitzuek bizitza sostengatzeko betetzen duten funtzio hori betetzen badute ere, ba, guztiz, aitortza errealik ez zutela eta lan baldintzetan inolako itzulpenik ez duela aitortza horrek, ez da, eta justu kontrara gertatzen dela ikusten dugu, lan baldintza guztiz prekarioetan lan egiten jarraitzen baldin baitute langile hauek. Eta horrek nola ez, erabiltzaile jasoko duten arreta eta zerbitzuaren kalitatean eragin zuzena du. Eta horrek hain zuzen ere, erantzule publikoak dituela salatzeko egin dugu ekimen hau. Azpikontratazio eta privatizazio politikak hartzen baitituzte hemen atzean ditugun agintari politikoek eta hain zuzen ere horregatik gizarte zerbitzuak eta zaintza bera bere orokortasunean negozio iturri bilakatu baitute eta negozio horrekin amaitzeko martxoaren 4an grebara deitzen dugu eta dei egin nahi diegu langile eta herritar guztiei martxoaren 4ko grebagunean parte hartzera eta mobilizazioetan parte hartzera.